Me acabo de meter en un fregado, claro, zein ja hau notizia aurrera doa, ez? Entzungo dugu laintxe bertan kantua estreinakoz gaztean Euskal Herri osoarentzat ETS-ren disko berriko lehendabiziko singela diskoa da Aukera Berriak eta kantua ere, bai, beraz, Inigo jarriko dugu kantua, bale? Osongi. Eskerrik asko guz saioa tortzeagatik, zorte hon, Inigo! Venga, mi eskertzuei. Musu bat. Hau da ETS-ren berria, Aukera Berriak estreinakoz zure irratia. Aurten egia da, aurreikusten genuela oso urte berezia taldearentzat. Alde batetik 15 urte betetzen ditugu eta gero beste alde batetik hori Aukera Berria proiektuak oso emaitza ona jaso zituen bai Durangon bai urte hasieran eta hori areto guztiak beteta zeuden, kontratazio guztia udarako ere. Orduan, bueno, oso urte berezia izango zen taldearentzat eta fruitua jasotzeko urtea, ez? Gainera bakarrik hori kontzertu bat egin izan dugu aurten, izan zen Iruñan, zentralekoa eta izan zen izugarria. Coronavirus hitza, behin eta berriz errepikatzen ari gara azken egunotan. Coronavirus. Este coronavirus ha supuesto la cancelación o aplazamiento de grandes eventos. Hasiera batean egia da, egon ginela, ez dakit, 2-3 aste lasai, bueno, egia da, aretoak atzeratu behar izan genituela, eta printzipioz, hori, pentsatzen egon bakarrik aretoak izango zirela. Baina, ja ikusita benetan uda atzeratzen ari zala, edo kontzertuak atzeratzen ari zirela, edo inkluso bertan bera gelditzen, hor bai etorri zala, ez dakit, frustrazioa, edo bai tristura, eta bai egun batean, ni behintzat pasan nuela nahiko gaizki, nahiko edo oso gaizki, eta horrela zitzen ere abesti honen ez dakit ideia, ez? Bueno, orain dela oso egun gutxi, ETS-eko taldekideok proposamen berri batekin etorri gara. Anuntziatu dugun bezala, abesti berri bat sortu nahi dugu, baina guztion laguntzarekin. Titular bat, abesti berri bat. Abesti berri bat zuen laguntzarekin. Prozesu guztian parte hartuko duzuen, nahi baldin baduzue, eta bizi garena ez kontuan hartu eta guztion esperientzietatik sortu behar dugun hori konposaketa bat, eta lehenengo pausua letra sortzea izango da. Zer positiboa ez, polita izan behar duela ez, inspirazioa konfinamendutik behar bada etorriko dela. Eta orduan eskatu dioguna jendeari, bada, bi esaldi edo esaldi bat bidaltzea, gehien estimatzen duen esperientzi edo momentuarekin, ez? Horretarako prestatu dugu plantilla bat, eta hori idatzi plantilla horretan, taldea mentzionatu, jasoko ditugu guztiak eta hori guztia batuta, hartuko ditugu esaldiak eta moldatuko dugu dagoen melodiari eta pixkanaka hasiko gara sortzen abestia. Abestia sortu gabe dago oraindik, melodia batzuk badauzkat buruan, eta esan aldu dana, abestia bai dela, ez dakit, oso himno, ez? Abesti, ez da izango ETS-ren abesti normal bat, izango dela abesti lasaiago bat, rollo himno bat, ez? Kerenean, elkartasunezko himno bat, edo. O sea, rollo de bar, de agarrarse de himno. Bueno, nire etxea nahiko txikitxoa da, egia da, eta hemen erakusten dizuet ere, zein da lan egiten dudan gela, ez? Ez da logela bat, eta hemen grabatu genuen bideoklipa, ez da justo nire logela, ez? Eta normalean hori hemen pasatzen dut denbora pilo bat, eta hemen sortu behar da bestia ere. Kuratuko dut gero aterako dudan argia, logela hontan. Batzutan esan beharra dauka, gitarra aldatzen dudanean, zeozer igual ez baldin bazait ateratzen, gitarra bat aldatu, beste sonoridade batekin, eta inspirazioa ez dakit etortzen da. Egia da batzutan igual gitarra hau ez, adibidez, hau bestea baina asko sobeagoa da, baina igual hau hartzen dut eta ateratzen dira gauzak, bai. Abestia zerotikan hasiko dugu, ia zerotikan, ni melodiaren bat badaukat.
Bueno, komentatzea ere, guri ideia zalasiera batean nolabait eskutitz batzuk egitea. Eskutitza, jendea deskargatzea, imprimatzea eta bidaltzea, baina, bueno, nahiago izan dugu erraztasuna jarri, Instagramen zuzenen plantilla bat jarri, eta jendeari, erraztasunak eman, ez? Gero, egia esateko oraindik ez dakit nola egin behar dugu. Zeren, ez dakit 50 edo 500 proposamen izango ditugun, eta egia da niri gustatzen zaidala nahiko eskuz egitea guztia eta imprimatzea, baina, ez dakit, hemen daukadan impresora horrek papera izango duen jasotzeko proposamenak edo ez. Lehenengo prozesu honetan egia da, naiz eta aukera izan ja etxean grabatzeko melodiak eta hori, letra izan arte normalean ez gustatzen egitea. Zen batzutan letraekin aldatzen da estruktura, bestearen estruktura, orduan, melodia letra eta gero grabatu eta frogakin, ez ordenagailuan. Lehen sortzen duena bai dela melodia, hautsaren melodia. Eta pentsatzen nuen neukala ja guztia, beste guztia, eta, gitxe konturetu naiz estrofa hobetu behar dela, eta, jarraitu behar dut lanean. Niretzat oso garrantzitsuena dena bai dela mugikorra notas de audio. Bertan grabatzen dut edozein ideia, edozein gauza, eta gero, lasai hurrengo gunean edo entzuten dut, eta garbiketa egiten dut, eta hoberen dagoenarekin, horrekin gertatzen naiz. Bideo honetan agertu behar diren melodia guztiak eta hori, momentuan improvisatutak dira, ez dira abestiarenak. Suposatzen dut, hemendik aste gutxitara, ikusi alko duzuela, ez bakarrik abestia, baizik eta bideoklipa eta guztia. Egin gabe dago guztia, eta hasiko gara honekin. Familiaren zein lagunen berotasuna besarkadetan eta topa egiten dan bakoitzean ondoan daudela sentitzea, hau polita da. Amamaren lastanen beroa sentitu, lagunekin ondartzan iluna barraz gozatu garagardo pare batekin. Polita. McDonald'sera joan eta maikonbo bat jan, hori da nahi duena. Kaixo guztioi, jarraitzen dugu abesti berria sortzen, aurrekoan melodia sortu genuen, eta orain, letrarekin hasiko gara. Bakizue zuen laguntza eskatu genizuela, eta, zuek jabiali dituzue esaldi guztiak, zuen proposamenak, gehien estimatzen dituzuen bi momentuak azalduz, eta, hasiko gara prozesuarekin. Guztia pixkat antolatzeko gure community managerrak hori kapturak egin ditu, Drive-eko karpeta batean sartu ditut, orain deskargatu nire ordenagailura. Eta daude 782, ia 700. Hasiera batean imprimitu behar nituen, gustatzen zaidalako lan egitea fisikoki, baina baserke no. Ikusten den izena da jende asko hitz egiten ari dela pertsonei buruz eta momentuak elkarbanatzeari buruz. Eta uste dut mezua pixkat hildo hortatik joan beharko dela, ez? Baia jaleu. Gaur pixkat hobeto klasifikatzeko guztia, informazio guztia, pentsatut 3 karpeta sortzea, 3 mailetan, eta, mezuarekin bat datozen esaldiak lehenengo mailara doaz, eta gero bigarrena izan daitezkenak, eta 3. igual beste mezu bat esate dutenak, ez? Eta orduan naber honekin aklaratzen naizen pixkatxo bat gehiago. Esaldi guztiak irakurri ditut jada, ia 700, eta, klasifikatzen joan ezen bitartean, apuntatu ditut hemen horri batean eskuz, gehien errepikatzen ziren hitzak eta esaldiak, eta nolabait ere niri gustatzen zitzaizkianak. Eta gero berde subraiatut ere, batez ere garrantzia dutenak niretzat, ez? Abestia idazteko. Gaur hasi naiz letrarekin ja, eta, hause da lortu dudana. Esaldi asko daude, baina uste dut bakarrik estrofa dela. Egia esateko gustora nago, zeren ja pixkat ikusten nahi naiz nondik norakoak, eta hori jende asko pertsonei buruz hitz egiten duenez, hortik ez, hortik joango gara, eta gainera, uste dut hor, badago melodia bat, non bukatzen na, eta uste dut zurekin batera hor oso ongi gelditzen dela. Eta orduan, ere konturatu naiz bihar
beste 2 estrofa beharko ditu dela eta estribilloa, baina ez dakit nahiko inspiratuta nago eta hori bihar hau garbira pasatuko dut eta jarraituko dugu. Atzo abestian letrakin hasi nintzen, eta ez dakit goizez bizikletarekin buelta bat eman nuelako edo. Nahiko txaurreratu nuen eta ongi lan egin nuen, orduan gaur beste bueltatxo bat eman bat. Gasteiz, denbora pilo naiz bizikleta hartu gabe, ez du ditxun pakete. Bueno, bueltatxoa eman da gero, jarri naiz letraekin goizean eta oso ongi joaten nahi da, egia esateko. Bigarren estrofa eta estribilaren zatitxo bat daukat, horrela ustu jarraitzen baldin badut gaur bukatuko dut. Letrak egiten hasten naizenean beti pentsatzen dut gehiago irakurri behar dudala euskeraz, eta gaur ere pentsatu dut. Bueno, 9 10 gutxi eta nire partetik letra bukatuta, ez dut inoiz letra bat bi egunetan egin, egia esateko. Bihar goizean errepasatuko dut eta ongi baldin badugu ekoizleari bidaliko diot, bere iritzia emateko. Eta erakutsi nahi dizuet, erabilitu da horriak, ez? Hau izan da atzoko estrofa, gaurko estribillo bat, bigarren estrofa bakarri libratu dana hau, eta, garbira pasa dut, baina berriz, zikindu da, garbira pasa dut berriz eta zikindu da, eta hau izan dagoa azken bertsioa. Ikusten duzu ezen basikintzen den, ez? Gaur goizean, bidali diot letra gure ekoizleari, eta arratsaldean esan dit bere iritzia, eta berak aldatuko zituen esaldiak edo hitzak, gorriz apuntatu ditut, batzuk badaude, eta bion artean gaude pixka, hori moldatzen esaldi batzuk, hitz batzuk, baina iazken ikutuak dira, eta nire ustez bihar hori finikitago. Listo, letraren azken eguna, ordenagailura pasa dut. Esan behar dut, abestia ja letrarekin beste ez zer dela, berriro, ez dakit, ilusio sartu dudala, eta zer esan, hori bihar hasi behar naizela grabatzen hemen etxean froga batzuk, ordenagailuan, eta ikusiko dugu, aber ze forma hartzen duen honek. Abestiaren izenburua zurekin batera izango da, abestian oso ongi sartzen delako hor melodia zatitxo batean eta askotan errepikatuko dudalako. Eta gainera bi esana ikusten ditu dalako, ez? Bat, zurekin batera, hainbeste estimatzen dugun pertsonei eskaini aldiogulako abesti hau, eta zurekin batera, azkenean taldea, zurekin egin duelako abestia, ez? Eta, uste dut bi esan nahi dituela, eta kuadriakin kalimotxo edatea eta bititzela ondo pasatzea. Ni kalimotxo hitza ez dut uste sartuko dana abesti batean, zen ez egin gustatzen kalimotxoa. Iraganak osatzen gaitu eta etorkizuna dugu amets. Metafora. Lagun batek bidali zian WhatsAppez esaldi oso polita abestirako, baina gero irudian guk jarritako plantilla sakil batzuk marraztu ditu eta bidali zutian batera. Eta como de repente super esaldi polita eta horrekin. Miro mucha gracia. Gaztea dokuko bigarren atala ere dagoeneko martxan dugu, beraz animatu eta sartu zebenetan ikusteko modukoa da. Eta orain grabatzen hirugarren atala. Zurekin batera abestia aurrera doa, lehenengo bi bideoetan ikusi zenuten melodia eta letra nola sortu zen, eta orain honetan, kontatuko dizuet pixkatxo bat abestiaren frogak nola grabatzen dituan nik etxean, nola ekoizten den abestia, nola grabatzen dugun, eta gero bideoklipa ere nola sortzen den ideia eta nola grabatzen den, ez? Orainela 2 urte arte, hemen konposatutako guztia lokalera eramaten nuen, eta bertan guztion artean nolabait montatzen genuen estruktura, abestia eta horrela. Eta orainela 2 urte hasi ginen ekoizle batekin lanean, eta orduan egiten dudan lehenengo pausua da etxean grabatzen ditut gitarra guztiak, ahots guztiak, koroak eta metalak, ez? Nire buruan dagoen abesti guztia grabatzen dut, eta gero ekoizlearekin batera, beste parteak konposatzen ditugu, eta gauzak erabakitzen dira, ez? Estruktura eta guztia. Lehenik eta behin, abestiaren abiadura definitu behar da, abestiaren tempoa. Abesti guztiet atzean klaketa bukate, koinazoa da, baina oso da nire pausua. Egun osoa pasa dut gaur grabatzen, bakarrik gitarratxo bat falta bukatzeko.
Eta hori konturatu naiz abestia, lasai izango dela, ETS-ko beste abestiekin igual konparatuz, baina ez dakit oso sentikorra eta oso polita. Atzo Gasteiztik atera nintzen lehen aldiz, eta egia da herriarena pasada dela. Niri Jekora gainera pila gustatzen zait. Eta esatea atzo entzun nuela lehen aldiz, ekoizleak bidali zidan ja kanta montatuta. Demo bat, oraindik grabatu gabe, eta asko gustatu zitzaidan. Egia da gauza batzuk aldatu behar izan ditugula, eta bion artean betiko eztabaidak izan genituen. Eta ja gaur bidali dit beste bertsio bat, eta flipatu dut. Iparralden da orain, Azparnen, muga pasatzea lortu dut. Etorri behar izan naiz teknikariaren etxera, justo estudio berria egiten ari da, baina bere etxera etorri behar izan naiz, abestia grabatzera. Beste taldekide batzuk grabatuko dute, Errioxako estudioetan. Ensaiatu gabe grabatuko dugu abesti hau, eta aurrera. Eso va a entrar, Beti ekoizle hitza erabiltzen dut, baina, badakizue peio reparazekin lan egiten dugula. Aquí el último jaleo. Jendea nahi genuen prozesu guztian implikatuta, jarraitzaileak, eta ez bakarrik letran, eta ez bakarrik bideokliparen gidoian, baizik eta abestia abesten ere jendea nahi dugu. Orduan, atzo nik abestia grabatu nuen, eta gaur Instagram bidez bidali behar diogu ETS cover txapelketan parte hartu zuten jende guztiari. Pertsona gehienek baietz esan dute, eta totalean gaur 51 audioia jaso ditut, eta pixka lokura izan da, baina uste dut hainbeste ahotsekin, ez dakit rolloin hori lortuko dugula. Abestiaren sorrerarekin batera, orain dela ja aste batzuk, hasi ginen lanean ere bideokliparen inguruan, ez? Eta arazo bat izan genuen, zeren orain dela aste batzuk ez genekin grabatu algenun bideoklipa edo ez? Oso azkar egiten ari gara guztia, aste gutxitan, landu ideia, grabatu guztia, eta hori, eta hurrengo astean ja grabatu behar dugu. Eta pozik, tope. Orain Bermeorako bidean nago, bertan grabatuko dugu bideoklipa. Eta produktora bertakoa da, eta erabaki genuen, zonalde horretan grabatzea guztia, bai taldearen partea, bai aktoren partea. Eta mugitzeko paperak eta behar ditugu permisoak, baina lortu dugu. Eta gainera gaur elkartuko naiz taldearekin, 2 hilabete ikusi gabe. Eta, pozik. Oraintxe bertan igo dut bideoa, badago ja publikatuta, zer gertatzen den. Hauxe da, abestiaren emaitza. Gure jarraitzaileei ere eskatu diogu reaction bideo bat grabatzea. Erreakzioa lehenengo aldia 100%. Ematen du jendeari gustatzen ari zaiela abestia. Ez ditugu inoiz izan olako zenbakiak egia esateko ikustaldietan eta bar. Eta, oso pozik gaude, zer esan, ez? Sentitu familiarekin eta lagunekin denbora gehiago pasatu behar dudala. Kantua oso polita zen eta gustatu zait asko. Oso polita zen eta bestia ere bikaina zegoen, besarkadak eta gogoan nituela nire amonari lagunei eta bar hori egiteko. Atzo gauean izan genuen Naizeko kontzertua, udako kontzertu bakarra, eta, benetan zurekin batera kantua, ez dakit, ereserki bat bilakatzen ari dela sinisten ari naiz, ez? Gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure hainbat. Jendearen koberrak ere zabaltzen ari dira saretatik, eta, hori seinale oso ona da. Lidergoan aste honetan ETS-ren kantu berria dugu. Zurekin batera, Iñigo, zorionak. Mila esker noiz eder. Pozik egia esateko oso pozik abestiarekin. Ikusi duzue, oraindik ere mukitzen naizela abesti entzutean.
Bueno, aitortu behar dizuet, kantu honetan nahiko landu genuela hasiera batean intentzio kreatiboa, ez? Eta, bueno, hori landu nuen Iratxe Erreparazekin, ni esker ere Peio, Ane Martinez, eta gero bestalde, Gorka Pastor pianoan izan genuen, Pascal grabatzen, eta gero Arrigureta badator bideoklipean. Eta bukatzeko ere nire bikoteari etxean, ni aguantatzea ez delako oso erraza, ez? Lazer, izugarria izan da proiektu honetan zokin lan egitea. 2 hilabete pasa dira abestia atera zenetik, inoiz ez dugu izan horrelako harrera on bat, kantu batekin, eta, azken hitz hauetan eskerrak ematea jendeari, zuen implikazioagatik prozesu guztian, eta, ere eskerrak ematea gazteari, naiz eta hasiera batean pixkat marroia izan, aukera eskaini diguzue prozesu hau kontatzeko, eta oso polita izan da, ni asko ikasi dut, benetan. Urtek esango dute abestiak aztarna uzten duen, edo ez, baina, gu bitartean jarraituko dugu lanean eta kainen batean. Agur. Zuekin batera. Oye, fíjate. ¿De qué? Esta blusa, y esta nueva hoy, de la sogra de la Begoña. Me dio las cosas. Te va a dar un beso. Tienes que casarte por la iglesia. Algún día sí, ¿eh? Sería una ilusión. ¿Una ilusión casarme por la iglesia? ¿Te tengo un regalo? ¿Y qué me regalarías? Veneno. Gaztea.